Opa, denoi diobraia txizketan, eta kanalerako joko berri bat dakarkizutet, Vampire Survivors izena du. Eta jolas ikusiko zute itxura oso pixelatu eta zaharra ematen duen aldiz. Jolas orain dela gutxi atera da, eta Steamen izugarriko exitua izaten ari da. Ni engantzatu egin naiz, asko gustatzen zait, ez dakiz zeatik baino. Eta pixkat jolasa nola adirazteko, pixkat roguelike estiloa da, jolas bat gerturako esatekoa eta antzekoa eta ezaguna, The Binding of Isaac izango litzateke, baina hau ezberdina da. Ze hemen guk disparatzeaz dugu kontrolatzen, soilik mugimendua kontrolatzen dugu. Disparoa esan dezakegu automatikoa dela, ulertuko zute. Hortaz, egingo deguna da, Pascualinakin sartuko gara... Ez, Mortazioarekin sartuko da. Mortazio, pertsonaia hau. Pertsonaia bakoitza, desberdina haude, desblokeatzen jonbertzea, batzu sekretua dira, beraz. Asmatuen behar duzu, Mortazio da gure kasuan, daukan bere arma da eskeletuan, ezur bat botatzen du, erre botatu egiten duena, ikusiko zute. Eta 20 nivel lortzen dituen bakoitzeko proiektil bat gehiago. Hau da, hasieran berez ezur batekin hasten zea, ezur bat disparatzen dula, baina gero power up bat dauzkatzun ez, nik hemen amount daukaten ez, 2 disparatuko izkita hasieratik. Eta 20. nivelea irizen aizenean, bat gehiago gehituko luke, hau da 3 igotzeko. Hortaz, bere pasiba hori da. Ez ezurrari bakoitzik, baizik eta disparatzeko dozar gauzari gehitzen dizu. 20 niveleko bat gehiago. Baina maksimo 3 gehienez. Indazike. Hortaz, Mortazio aukeratuko dugu. Eta 3 mapa hau den momentuz, Mad Forest, Inlay Library eta Green Crest. Liburutera egongo gea, hyper modua ez dut jarriko, partida batera guzteko nahi zuet, eta normalean, hyper zailagoa da, modu zailagoa. Hortaz, normalea egongo gea. Beraz, hasiera emango dugu. Hauxe da, tipoa ikuste zute, guztiak erdiko eskeletori ni naiz, eta beste guztiak aurkaria dira, aurkariak ez dute disparatzen, soilik zure gana etortzen dira, eta ikutuz nahi dizute zeaitea, kolpea matea. Eta ikusiko zute goian barra bat bete dela, hiltzen dituzunean aurkariak halako bolita kolorezkoak lagatzen dituzte, kasu honetan urdinak zian, gero berdea daude, esperientzia gehiago ematen dizutenak, eta gorria esperientzia asko ematen dizutenak, goiko barra hori esperientzia barra da. Eta lehenengo mailara iritsi gea, horrezkerran estatistikak ikuste dituzuten, ere pertsonaianak, hemen, ez da itxagua, itxagua grabatzen nahi da. Eta, nivela zegotzen zean bakoitzean aukera ematen dizkitzu habilitate batzuk aukeratzeko, ez? Kasu honetan, lehenengo habilitate da, Clock Lancet, izena duna, da posibilitatea dago aurkariak izosteko denbora batez. Bigarrena da, kutsilloa, eta da zu begira zauden norabidean, kutsillo bat jaurtitzen duzu. Eta azkena da, garlic, batzuria, eten duna da, area bat sortzen du, eta area hortan sartzen denak min bat jasotzen du. Segunduko edo denbora jakin batekiko kolpe bat jasotzen du. Kasu honetan, 3 hauetatik ez zait denboraren gustatzen, aiztoaren are ez dago zondo. Garlic aukeratuko dugu, hortaz, deskartez. Ikuste zuten nire pertsonean alboan, aura bat dagola. Aura hortaz sartzen dianean, pom, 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 hiliten dira. Ibili bertzea aurkariak eskibatzen eta esperientzia biltzen nibelez igotzeko. Orain erreza da, lehelo maian diala, baina bukanan ikusiko zute flipada badala, zetortzen dian olea da inkreiblea dira. Eta jolasaren zea da, muga da, 30 minutu aguanta behar dituzula zeiten, bizirik. 30 minutu pasatzen dianean, eriotza etortzen da, ezin da hil, pertsonaia bat ikusiko zute ezin dela hil. Eta hori 30 minutu bizirik aguantatzen dituzenan, partida pasatu dezula zen nahi du. Hemen 3 agertzen zaizkigu, ur santifikatua, ur beginkatua, King Bible, eta Pichon, Usoa.
Biblia da, zure, denbora batetik behin, zure inguruan orbitatu egiten dute Bibliak, eta petxonda da, uso bat non disparatzen duen automatikoki. Uso aukeratuko dugu, ze uso hau gehi, uso beltza kombinatuz gero, uso oso potentea lortzen da. Azken finean, hemen ezkergoian ikusi dizazkezute ze objektu euskan hartuta, momentuz ezurra eta batzuria, eta lauki bakoitza da mejoratzen joan laizketzu. Orda, mejoratu ala, mil gehiago iten duzu, proiektil gehiago dizpatzei duzu. Uso zuria eta uso beltza igotzen dituzunean 8raino, toperaino, eta kofre bat gero ikusi duzute bosak ateratzen dira. Eta bosak utzitako kofre hori hartzen duzutenean, evoluzionatu egiten dute. Eta bihurtzen dira, bi hoie bihurtzen dira, batean txori bat izugarrizko zea daukana, mina handia daukana. Hortaz, txori aukeratuko dugu. Ikusten, txoriak pin disparatzen duen. Aro bat ikusiko zuten nire inguruan orbitatzen nahi dela, txoria gorra disparatzen du, bera hon bera. Eta esperientzia hartzen jun bergea. Nibelez igotzen juteko. Beira, txoria agertu zaigu azkar, txori beltza. Eta aukeratu ingoitut. Horen bi txori hauzkau, disparo zuria eta disparo beltza otatzen dituna. Eta horrela. Gero beste objektu batzu dauzkau, adibidez, bat zuria daukaguna evoluzionatu dezakegu. Pumarola izeneko objektu bat hartzen dugu. Pumarola hori pasiba bada. Bi objektu mota daude, aktibak eta pasibak. Aktibak egiten dizutena atakatu edo zerbait aktiboa ematen dizute, pasibak estatistikak igotzen dizute. Hortaz, Pumarola hori pasiba bada, segunduko bizitza berreskuratzea ematen dizu, baina bat zuria 8 igota daukazunean, eta Pumarola gutxienez bat baldin daukazu, eta kutxa bat hartzen baduzu, bat zuria evoluzionatzen duzu, bat zuri arma berezi batera dala, areako dainua, baina oraindik potenteagoa. Hortaz, hemen daukagu, ezurra, garlic edo laurel. Laurel berria da, laurelek itizuna eskudo bat ematen dizu, eta eskudo hori daukazula jotzen bai dizute, osasunik ez dizute kentzen. Momentuz garlic igoko deuz, ze area asko handitzen da berroekin, eta kalteare igoiten dalako. Eta hartan lasaiago ibiliko geha, ikusten zuten bezala, hauek etzaizkigu pertsonaia gerturatzen. Pertsonean azpian barra gorri bat dago, bere bizitza dana, imaginatzen zuten bezala, eta osasuna galtzen kulaizken. Nola berreskuratzen duzu osasuna? Ba, bueno, mapa honetan, halako kandelabro bezalako batzu daude, eta kandelabroiek apurtzen, oiasko bat erori daiteke, eta oiaskoa janaria da, eta osasuna pixka berreskuratzen zu. Bueno, objektua, eboni guintz daukau, txoribiltza, ezurra, duplicator, eraztun bat, eta garri. Duplicator da pasiben itemen artean onena da. Guztietatik onena da. Ez du inontzat evoluzionatzeko balio, baino iten dizuna da, lehenengo aldiz hartzen dezunean, gehiago proiektia botatzen dituzu, kasu honetan ezurrak aiba naiz, 2 ezur botatzen, 3 ezur botako ditutu. Eta horrela, eta usoek ere proiektu gehiago botako dituzte. Beraz, eraztun hori ateratzen bazaizue, hartu, lehen bailen, ze oso power up oso ona da. Ba, bueno, pixkanak abea, behira, oiasko hor erten da, ez dut hartuko, ze osasuna topera daukat, eta elkarrikako izango litzateke galtzeta. Eta ikusten zute ja, hemen alboti datoztela berdeak, eta hemen horre bai, koronavirus estiloko batzuk, eta aurkari desberdina dira. Ba, bueno, beti ere aurkari zailagoak etortzen jongo dira. Bueno, pitxon hartuko dut uso zuria, ze usoak lehenbailen igotzea eta evoluzionatzea izugarri litzateke. Usoen evoluzioa da jolasetik evoluzioen artean dagoen potentena, evoluzio potentena. Gehien esperientzia eta maila gehien igotzea eskatzen duenare bera da, baino exageratu da, egiten dezun kaltea exageratu da. Bale, ba hemen eskaintzen digute duplicatorra, Fair One, o Santa Water. Duplicatorrak nibelez igo dezakegu, hemen ikuste zute bat daukagula, 2
topea izango litzateke, eta da, oraindik proiektil bat gehiago botatzea, beraz, duplikator hartuko dugu, lehen bailen, nahiko interesgarria baita. Eta orain, ja, eskeletoak 4 hezur botatzen ditu. Ba, bueno, esperientzia jasotzen segitzen dugu, berde bat. Eta, ba, bueno, oraindik 2 minutu da 43 minutu pasadia, oraindik oso erresa da. Eta niretzate gauza asko desblokeatuta dauzkadanez, eta asko bilin naizenez. Ba, bueno, erresa da, baina, bueno, ikusiko zute gero momentu baten, gauzak bastante zailtzen juten diala, eta pantalla aurkariz beteta gongo dala. Ba, bueno, txori beltza hartzen dugu, start ematen maio ikusten dugu txori txuriak 2 dauzkaula, txori beltzak 2, 8raino igo behar dia 2, beraz, pausari gabe, jarrai dezagun. Eta, bueno, tipo batek egineko jolas bada, hau. Eta eguneko 50.000 erabiltzaile ibiltzen dira, aldiuneko, barkatu, 50.000 erabiltzaile inguru ibiltzen dira, barbaria da, jolasa nola idan azten. Momentuz early access moduan dago, prezio oso merkea dauka, 2 euro eta piko, 2,4 euro. Eta aina interneten Vampire Survival zipintzen bazute, horri alde batean daukazute demo moduko bat ibiltzeko, probatzen nahi bazute erosi aurretik. Eta, bueno, hemen dauzkau, bueno, haue pasiba dia irurenak, bueno, line errain ez daki pasiba da, no aktiba bezala hartzen duen. Bueno, Spellbinder egiten duena da, armen efektuen durazioa 110 gotzen digu, pasiba bada. Bracer egiten diguna da proiektilen abiaura 110 Bracerrek balio du kutsilla evoluzionatzeko, Spellbinderrak balio du evoluzionatzeko aizkora esango nuke, aizkora. Eta lain irrain da, ez dago ezertako evoluzionatzeko leo, baina tximista botatzen ditu hausaz mapan zehar eta kalte egiten dira aurkari. Otaz Spellbinderra aukeratuko deu. Eta hor momia handi bat ikuste zute, ikutu indiate hor. Eta osasuna pixaketxi. Ikusiko zute hor zea bat, momia bat nola datorren. Handi bat, marroia dana. Ba hori boss bat da. Eta hori akatzen deunean kutsa bat zotatuko digu. Epa, kontuz, ataskatu ginez eta oi asko hartuko dugu. Ala bera. Oi asko ez aparte baitare hor zegoen lurrean. Objektu bat lurrean erotzen dana batzutan. Eta dana jendea izozteko. Bueno, 3 pasiba eskainizkiate, etzizkiana gustatzen, pentagram etzai bat ere gustatzen. Pentagrama egiten duena da, mapan dagoen guztia hiltzen du, baina oso cooldown handia dauka, hau da, denbora askotik behin aktibatzen da, line errik tximista da, eta Stone Mask dirua irabazteko da. Ai, ez dakitze aukeratu. Diruan aukeratukoet, zuek ez aukeratu, hori ateratzen bat zaizue. Agian ze ez da bat ere ona, baina, bueno, hiru horietatik nikoen momentuan gauza gehiago desblokeatzeko dirua irabaztea berdet, ze gero pertsonaiak edo partidatik kanpo power-upak zeiteko, pasibak igotzeko, dirua berdezu, partidan irabazten juten ziana. Eta, bueno, ikusi harkoet. Bale, amendik aukeratu berdetena da, Clover aukeratu erkoet, honen evoluzionatzeko arma hendik ez dut hartu, baina gero aukeratukoet, izango dana bumerana. Haber ateratzen zaidan. Bumerana aterata lehenbailen hartzea komuniko litzaiuke, oso erabilgarria da mapa honetan. Bueno, danetan, baina mapa honetan bereziki. Eta gainera proiektian extra tiro hiegatik bumeranak 4 bumeran izango nintzeke ja. Eta oso ondo etorreko litzake, beraz. A ber, askar ateratzen zaidan bumerana. Leheno atera zait eta ez dut hartu. Beira, izkora atera zait. Izkora aukeratuko dugu, ze bere evoluzionatzeko dauka. Behiratzen anoa, ze ez nago seguru. Oentu da tontoa sartu zait. Eta jakitea nahiko nuke, aizkorantzatan seguru.
Ba ez, Spellbinderra da Bibliaren zat. Bale, ba Biblia ingo dugu. Hortaz, amendik... Bueno, aizkora aukeratu. Alare pasioa hori gizkiz dator. Lekoa soberan geratzen. Beraz, kofrea hor dago, beraz, hartu egiten dugu. Eta kofreak posibilitatea dago. Objetu bat emateko, 3 emateko, edo 5. Sortearen arabera da. Ba, beira. Ematen dizkiguna da, 156 urre, eta garlic, batzuria, 3. mailara igotzen du. Era, izkorak hartatzen dira. Bumerana lehenbailen lortzen dugu. Aizkorari afektatzen dio proiektilenak. Rune Tracer revoluziorik ez dauka, baina ona da. Baina nik uste ez tegula berko. Ez deten. Rune Tracer gabe moldatuko. Nahiet evoluzio nahi ustea tokia. Azira batean, ikasten nahi bazate jolaz honetan ibiltzea, Rune Tracer gomendatzen dizuetet, ze azirako nahiko ona da. Bueno, Bone evoluzionatuko dugu, ze kaltea 20an igotzen du, eta proiektil bat gehiago egiten du, hori asko notatuko dugu orain. Kolpe askoz gehiago joko dute. Ezurrek. Eta berra tertzen zaidan Bumerana, ze Bumerana bastante ondo dator mapa honetan. Etzaitatera, txori beltza ingo deu. Ui, ikutu dira. Beira, Pumarola da, berdetena, baratzuria evoluzionatzeko, beraz, hartu ingo deu ja, aseguratzeko eta horreuki. Ez dut evoluzionatuko, baina gutxenez izango deu jada hartuta. Zegero posible da momentu bat iristea non zure evoluzioa ez daukazu. Bala, izkora edo ezurra evoluzionatzen jungo gara. Ezurrak ez dauka, bueno, ezurra evoluzionatzen ez, ezurra igotzen jungo gara. Ezurrak ez dauka evoluzio horik. Kontuz hauekin, zelertu iten diat asko pentseuteta. Ezurrak ez dauka evoluzio horik, baino nahiko potentea da, zer rebote asko egiten dituta, asko kentzen du, beraz. Gero bastante ondo tortzen dana da. Batipat leiterako da. Partida aurrera jonala ezurra bastante ondo tortzen da. Vale, kutxa hori ez dut hartzen, ze egotea nahi dut. 10. minutu aurretik ezin da evoluzionatu ezer, objeturik ezin da evoluzionatu, objetuak evoluzionatzeko kutxa berdezu. Eta, bueno, hortaz zainago, 10 minutu bete arte kutxa horrengo da, eta ikusiko du gero. Bueno, ezurra ematen diot, oraindik kalte gehiago, ja 55 eta 58 kentzen dio, alkari ezurrak. Ezurra oso indartzu dago. Ezurrak izugarri eskalatzen du, mina mentzat, kaltean. Eta honek ikusten zute, zure lan bakarra da evoluzioak ondo gestionatzea, objetuenak eta eskibatzea. Eskibatzea garrantzitsua da, golaz honetan, eta ondo jakitea, mugitzen. Zeure burua ezen zerratzen jakitea. Esperientzia hartu. Baun aukeratu erdeu. Ezurra zenbaten daukau, 6. mailan. Ez goiz geizki, baina hobeto joan berko inak. Jatera behar duzeak, Bumeranak. Ze Bumeranak emango igu plus hori errez aguantatzeko olea dago, orain bentzat. Bueno, berdea handi hau boss bat da, honek ere kutsa bat utziko digu. Eta bueno, esperientzia hartu.
maila zigo bergea. Beti ere, zenbat eta orain ikustu zute hemen eskuinan goian level 20 gara, 20 maila gea. Pasibak saltatuko zuen, ja proiektil bat gehiago estraikoa botatzen pertsonaen pasibatik. Eta bera, bi kutsa hor daude, esperientzia gorria, hartuta. Eta bueno, mailak goraina ala, esperientzia gehiago berduzu maila zigotzeko, beraz, objektu gehiago hartu berduzu, baina bueno, gero hori, arerio gehiago etortzen dira, beraz. Bale, Biblia hartuko deu, ze Biblia evoluzionatzeko objektua baitaukagu. Naiz eta honekin momentuz itxi egingo deu aktibentzatko tokia, baina gero izango deu txoriak evoluzionatzean, orain bi txori dira, baina gero bat bihurtzen dira eta toki bat libratzen da. Bera, ja olea da ganditzen dihoaz. Bost Biblia ateratzen dira, ze afektatzen dio pertsonaian pasibak gehi duplikatorrak eraztun aukeratu deuna. Orduan, jolas bada kombo asko daudenak, eta komboa jakin behar dituzu, kontuz, Olea daude, oain, bumeran oso ondo torreko zitzaidan, no, Enpiton ez dut ber. Ez zurra hartukoet, mina kentzen duen asko egotzen baita, 20 asko da. Hauetatik Biblia aukeratu berdet, honena. Eguz dezute pantalla, eta sinistu hau ez dela zer, gero torko ja, literalki pantalla bateko. Bale, ezurra mejoratzen deu, ezurra topera daukau, gehiago ezin dugu evoluzionatu, beraz. Ja gehiago ez zaigu agertuko. Evoluzionatu ez bakatu, igo ezin dugu, Kandelabra edo uste eta izkora evoluzionatzeko dala. Bai? Beraz, hau okeratzen dugu. Eta bueno, ja ikusten zute objektu guztia beteta auzkaula goian, bilera auzkau, gehiago ezin ditugu momentu zartu. Txoriak evoluzionatzen ditugunean toki bat libratuko zait eta aktiba bat irekiko zait. Beraz, prioritatea honi izan beharko luke txoriak evoluzionatzea gurea. Lehenbailen txoriak igo behar ditut. Nola goaz? 3 eta 3 goaz. Nahiko lento goaz, Ze batzutan 15 minuturako ja txoriak evoluzionatuta izate ditut eta. Bueno, 15 minuturako txoriak evoluzionatzea oso ondo zoazela zen nahi du. Eta bueno, ben txoriak evoluzionatzen dituzunean, bat lortzen duzu, txori bat multikolorea dana. Eta pasada da txori horren. Gainera, mejoratu indezakezu txori hori, beste 8 igo behar duzu txori hori. Eta azkenengo nivelean jokoko objekturik onena da. Garlic ikoko dugu, evoluzionetik gertuena daula hor, aizkora baino gertua daukagu evoluzionetik. Ja, objektu asko daude, pantailan. Kostatu iten da aurkariak askotan zeita. Eta inbeste kalte ez daukagu, eta... Garlic igoko deu. Gero baita ere, kandelabroak osasuna ez da aparte soltatzen dute orbe moduko bat, non hori hartuta mapako lurrean dagoen esperientzia guztia zuregana etortzen dena. Eta berrolako bat aurkitzen dut zen mapan esperientzia pila lurrean daukat. Eta... ezke txoria priorizatu behar ditut. Txoriak priorizatu eta gero garlika batzuria. Vale, hemen xausarra ikusten dugu urdinez dagona, hori ere boss bat da.
Horrek kutsa bat soltatuko hit. A ber, kutsak hor ustean hartu gabe, pixkat hain naiz prozesua optimizatzen, baina arrisku asko harturik. Baira. Kutsa ez digutzi, baizik eta hor esperientzian kapsula gorri bat. Poliki. Bale, hemen garlic, bat zuria zenbat daude, bi igo behar dut bat zuria, eta bi igotzen bat, jak kutsa bat hartu eta evoluzionatuko denuke Soul Eater harimen, ez da ingola zan, harimen ez dakit, Eater nola esan, harima jaten dituna horrelako zerbait izango betzake. Bale, hemen Biblia igoko dugu. Eta bat zuria orain bi behar ditut. Baina eske txoria ere berdet. Bale, hemen hartzen dut, ze kongelatzen ditut eta gaina objektu bat hartu dut sortea igo egiten diana. Sortea igota, posibilitatea da kutxetan objektu baten partez gehiago agertzea. Hor, hoi asko hau da. Biak hartu ditu nahi. Eta baita ere hartu beste hauza bat, zua botatzen duna, eta ikustu zuten. Denbora batez, denbora batez aguantatzen du zuanak. Txuria, akoratzen dugu. Bueno, ja aurkaria bastante gehiago daude, ikusten dezuten ez. Beste kutsa bat hor. Gero oso ondo torreko zaigu kutsa asko izatea, ze golbera evoluzionatuko ditugu. Batzutan, hau ez batzu egiten zai egon berri izaten zea evoluzionatzeko, hauen artean bat zuriei bat falta zaio, bat gehiago igotzen badeu, kutsa bat hartu eta evoluzionatuko dugu. Bale, bain kontuz, askotan gaina bitxo batzuk bestei bultzatu egiten diote eta orduan gainera etortzen zaizkitzu, kontuz, hor, ikutu inda huia. Bale, garlik hartzen dugu, eta kutsaragoa zuzenean. Eta bera, bat zurian evoluzio aterakoa, Soul Eatera. Ahí ba. Bale. Baki zeatik ez dena gertu. Eta da, kutsa hauek, geizki egin dut orain gogoratzen naiz. Kutsa hauek 10 minutu baino lehenagoakoa dialako. 10 minutu baino lehenago ateratzen dian kutsak evoluziorik ez dizute ematen. Bale, haure hartu. Bera, horto tankere egin dut, lehenago tijun bergin den daitotzen. Bera, irukoa. Aber honek ematen dian. Bera, horreman dit, erdiko hau da Soul Eatera, aizkora, eta, bueno, urre gehiago irabazteko dena. Eta honi ikustu zute, zona beltza jarri da, eta zona horrek egiten duena da, lortzen badezu, zona horren eraginez pertsonaiak hiltzea, osasuna berreskuratzen duzu, pixkat. Hau da, jolaz askotan vampirismoa deitzen dana, ez? Jendeai kaltea eginez, zeitea, osasuna berreskuratzea. Eta, bueno, ikustu zute orain, askoz gehiago kentzetela nire inguruan. Bale, igotzen jungo geana, ezkora, hortik. Ikusten zute ja, nola esan nuke ba. Koronavirus itxura daukaten hauek, etortzen dianean ja, ikutzen dutenean zona hiliten diala. Pitxon gehitzen dut, pitxon, de puta madre. Uso zuria topera igota dago. On uso beltza igotzen badeu, topera, eta kutsa hori hartzen badeu. Bandalaia lortuko deu. Bien, Ebony Wings, uso beltza.
Vale, guazen esperientzia hartzen. Kontuz, orain zorgina datoz, roxa hoiek, eta hoiek gehiago avantatzen dute, bastaztez gehiago. Uste zute, lortu ite dutela pixkat zonara sartzea, baina esperientzia gehiago sortze dute, ematen dute, orain kapsula berdeak soltatzen dituzte, eta orduan nibeleze errezago igoko dira. Aizkora gertua daukagu evoluzionatzea bibliatik baino. Vale. Ez gaz gaizki. Eta behin, usuak evoluzionatzea dituzunean, izugarrizko maila batean jartzen zen. Eta denbora zondo gaz, 16 minutua. Haian usuak evoluzionatzeko pixa behan du, baina bueno. Ja garli entzea, batzuri evoluzionatu daukau. Eta bueno, txori beltzai, bi bakarrik eratzen zaizkie. Horen momentuan nahiago dut jende gehiago etorri daiela, nahiz eta pixia zailagoa izan, baina ez daukagulako arazo handirik akatzeko. Eta orduan jende gehiago etortzeak esan nahi du esperientzia gehiago saltatuko dutela, orduan lehenagotik igoko zehala. Kontuz lehertzen diren hauek, ze askotan nahi gabe behaien gana juten mazeate lehertu eta bastante kentzei zut eta nahi gabe hartu dut. Marretan, kandelabra hor, reputatzen dute. Epa, horri putu indiate, bizitza jetxi datuta. Hori asko hartuko dugu, berreskuratzeko. Aizkorak gertu da evoluzionatzetik. Beste bat igotzen maet evoluzionatu izaket. Vale, denbora gauditzekoa hartu dut. Denbora galditzen dezunean mina egiten jarraitu izakezu. Kongelatuta geratzen da pantaila osoa. Baina zu jarraitu izakezu mina egiten. Bat, txori beltzare txoriak evoluzionatzeko ere oso gertu daude, bat igo behar dugu. Ea hori nibela izigotzen detenean txori beltza ateratzen zaidan. Zezate izute, txorian evoluzioa exageratu. Ikusi gozute, 25 minutu inguruan gaudenean, mandoak inabil, baina mandoa utzi ingoet, eskuak utziko ditut eta literalki geldi egon gaitezke. Hala, inguruko guztia akatzen du. Beira, hau da, hor beha ikusten hor, honek hartzen dunean, esperientzia guztia gurean adator. Ba, ez zaitertzen, ez aizkora eta ez txoria. Ze pena. Bueno, ona daukaguna da, guztiak ia evoluzionatzeko egotean, segituan. Bat bestean atzetik evoluzionatu gogula. Asko tardatu gabe. Eta orduan, golpera evoluzionatzen ikusiko zute. Pasatuko gea, ba, bueno, ez da izango apurua pasatzen nahi gehala, baina, bueno. Indartzu zeagotetik pasatuko gea jainkoak izatea. Eta ez da gerturako gure ingurua iaino. A ber. Vale, txoriak biak topera uzkat. Pasua irekitzen dana berkutxerako, listo. Bueno, txoriaren evoluzioa ja ikusten dut hor da bilela, zean, ruletan, txori kolorea, hause, bandelai herritzen nahi du. Eta bueno, oin ikustu zute toki libratu zait, bi txoria kombinatzean, eta bandelai erau sortzira igo dezakegu. Sortzira igotzen danean, zeakago partida. Galtzen mazu partida hori, beretan txarra zehala zen nahi du. Bueno, ikustu zuten nola, disparatzen ditun koloretako gauzatzu, pila bat kentzen duna, eta hondik askor ez ditu disparatzen, eta area hundian ez. Amaiera topera igotzen daunean exageratua da. Hale, boss bat dator, alako zorgin musker bat.
Bera, ze azkarrakatu Kutsa utzikoet, ea aizkora igotzen duen bat, hartara evoluzionatu egingo duta. Aizkora evoluzionatzen dugu ja. Igitaia bihurtzen da, Death Spiral, eta ikusiko zuten nola iten duen. Espiralean botatzen ditugu igitaiak. Bueno, igitaiak ez segak, barkatu, eriotzaren segak. Eta min pila bat egiten dute. Gaina parean daukaten guztia zeharkatzen dute, eta orduan atzeko aire kalte asko egiten die. Urrengo evoluzionatzeko Biblia izango litzateke. Edo albadet bumeran hartzea komeni zait. Bumeran atera zezaidan. Ze bosgarren aktiba aseguratu beharra daukaduta. Kutsa hori ez dena hartu. Biblia igotzen dugu. Kutsilloak ez dut hartzen ze, kutsilloak ezingo litzatezke evoluzionatu. Ez daukaguta bere pasiban objektu hartuta, eta pasiba guztiak aukeratuta dauzkau. Nik uste kutsak soberan dauzkagula, ja. Así que hartu egiten dut, pasatzen du. Baina, pumarola gehitzen du. Segunduko 0,1 gehiago berreskuratzen dugu bizitza. Ez da asko, baina, Santa Water ez dena eta Laurelez. Santa Waterrei betan, jolasa nik ez daukat beta bertzioa, baina beta berezian evoluzioa jarri dute, baina hemen ez dago oraindik, beraz ez dut hartuko. Spellbinder hartuko, Gainera, Santa evoluzionatzeko objektu pasibaz genuke eukiko. Beraz, alperrekako izango litzake, aktibatutangoa litzak ere ez liak elako balioko. Ezkerrera jongo geha, ze kutsa haietatik ez nahi urrutiratu. Magic Wand ez eta hartuko, Bandalaierra, evoluzionatzen. Area hunditzen dugu. Hemen jende asko dator, ikusten zute, geldi nao. Eta ez da gertu datzen. Eta Biblia evoluzionatzen dunean, oraindik gehiago kentzen du area. Vale, hor gauzat hartu pantailan daun guztiak hiltzen dituna, momentuan. Eta bueno, Bandalaierra atatzen duzunean, ez da nabaritzen, baina ero partida amaitutakoan estatistikak ateratzen dira, bakoitzak, objektu bakoitzak zenbat min egin duen, zenbat kalte egin duen, eta ikusi duzute Bandalaier dala gehien egin duen da, pasadat izango da. 4 milioi, igual egin gutxiago, baina inguru hortan hori gaitezke. Hemendik hartuetena da, King Bible, Biblia, bi falta zizkit igotzea, evoluzionatzeko. Epa, kontuz, ikusten diota. Alare, bildo honen ona, garlik hartzen duzun momentutik eta evoluzionatzen duzun momentutik bizitzaren errekuperazio daukazula. Ez da oso errekuperazio azkarra, baina pixkanaka errekuperatzen juten zea. Vale, 4 kutsa dauzkat hor, beraz, ez nahi zorrutira jongo. Egia esan, kutsa bat hartu ingoet, ze 4 baino gutxia behar ditut, evoluzionatzeko, beraz. Spellbinderra, ez denak ze hartu izosteko objektu hartu, ze hori aktiba bat da, aktiba hori ez den nahi. Bumerana berdet, baina ez da bumerana ateratzen. Zenba atozen, Zenba zorgin.
nahi dute sartu, baina gerturatu da hor. Eta ez zurran ona, pertsona honena hori da. Rebotatzen jurten dira, orduan, inguratzen zaituztenean, pum. Rebotatzen juten dira. Eta pila kentze dute, asko kentze dute, eta baina rebote horrekin. Spellbinderra nahiago, Ahora ateratzen zaigu lehenbailen bumerana. Ze bumerana ere objektu neko ona da. Bale, 28 minutua da. Zango nuke pixka berandu gabiltzala evoluzioak eta egiteko. Azken finean, txoriak hartzeak hori eragiten dizu. Berandutu egiten dizu, baina justuan iristen zea. Rune Tracer ez denai. Pomarola aukeratuko dugu. Berde lehenbailen ateratza bumerana. Eta Bibliare oraindik evoluzionatzeko daukago. Hartu dingo, Beira, berezia, honek bost emango izkigu, bost item. Probabilitate badago, sorteakin igotzen dena. Biblia bakarra mandigo, favorez. Bi Biblia maizkiak, ba. Beira, cross, hause, vale, listo. Cross horrek evoluzioa zeuna aurtuta dauka. Beraz egin berdeuna da, esperientzia hartu, lehenbailen Biblia evoluzionatu. Ametik zen nahi dut, kandelabra. Vale, Biblia, eta kutsara azkar. Hone Biblia evoluzionatuko idu. Unholy Vespers, ez dakit nola. Itzule hori, euskara gara. Vale, oin, igotzen jun berdeu, o gurutzea edo mandelaiarra, alba da gurutzea, gurutzea. Bueno, cross bai, bumeran aditzen dio baitare, ze bumeran efektua egiten du lako. Bi horiek egitzen jun berdeu, ze lehenbailen evoluzionatu erditu duta. Bueno, ikuste zute oin, ingurukoak, baratzurian evoluzioatik eta Biblian evoluzioatik ja inortzaitela gerturatzen ia. Vale, bost igo behar ditugu. Eta zenbat esperientzia da honamen beha. Berdet objetuak azkar aurkitzea, zeana. Zangoet. Erakartzen diana esperientzia, hor dago. Epa, baina bi daude. Bat hartuko momentuz. Cross. Bueno, ikusi zute ez. Eskuak goia. Zaigu inor gertu datzen. Bueno, hartuen berdet esperientzia, evoluzionatzeko. Alare azkenengo niveletan, bueno, hartu ingo ditut kutsa hau, ze kutsa bat laga berdet. Kutsa bat bakarra berdet, azken evoluzionatzeko. Beraz beste guztiak ja hartu ingo ditugut. Hartu... Azkenengo minutuan esperientzia izugarri irazten azten zea, ze orbe gorriak soltatzen dizkizute pila bat. Eta horrela jutentzia pila bat irazten, esperientzia pila bat. Guztia egota daukazunean, emate izu aukeratzeko edo urrea edo oiasko bat hartzea.
kasu honetan nik zeurazki urrea hartzen joan naiz, dirua irabazten juteko. 2006 dauzka, momentuz. Beste orbe hau auker. Beira, ja badatozte, orbe gorri pila azokatzen dizuten. Beira, orbe gorre pila daude. Beira, nivelako pila atigoko ditugu. Gurutzea... Vale, gurutzea evoluzionatu zakegu, beraz hemen Bandalier... Eta gurutzea evoluzionatuko dugu espata baten. Eta iten du, gurutzean efektu bezala iten du, bumeranana, baina honek kritikoak joditzazke. Eta pila hartzen du. Bandalier rigotzen dugu. Bandalier, zazpian dago, zortzira egotzen danean. Bueno, gero sortea eta pixatiko dezakegu, baina... Vale, Bandalier topera dago. Eta listo, ja irazio partida. Hartzen jogo naiz esperientzia, geldik ez naiz bidatuko, zena detena da. Urrea irabaztea. Hemen ja berdintzei zeiko. Hemen kofre bat daukago. Hostia. Ojo osasunakin, ze... Alo tonto... Ze hain naiz eta. Kolpeak hartzen hain naiz. Vale, ja ezin deten ez gehiago ezerriko, aukera matei dute. Dirua, oiasko hartuko ez, osasuna pixa berrezkuratu behar dut eta. Eta ja momentu bat oin iristenak, non, ordena... pantalla ralentizatzen da dena, azten da. Ikusi zuten nola jata, pum, dana akatuen, eta golpera fondotik agertu dian genetia. Eta bueno, otabiatzi baten gaude. Ja, ikustu zuten ralentizatuta dana egiten dela ordena joa. Bueno, partidan... Bidua... 30 segundu aguantatu behar ditugu. Oiasko hartzen dut, osasuna berreskuratzen dut. Osasuna tope izateana, Ze justu azkenengo 20 segundutan arreoi final bat egoten da aurkariena. Eta bastante gerturatzen dira. Experiencia... Urrea... Vale. Bueno, eriotza etorri da. Eta listo, eriotzak zuzenean akatze zaitu. Game horre pintzen du, baina stage complete. Eta bueno, hemen estadistikak nireak. Esan dizuet Bandalier gehien kendako zuela. 2,4 milioi kalte egin du. Ez da asko, ze neko berandu lortu degulako. Eta min gehien egiten duena. Bandalierra egian zein dute, nerfeatu ingo zuten aktualizazio azkenengoan. Egia da leheno pasada zala. Hiven Swarrek izuarezko kaltea duka, ikuste zuten 6,9 bueno, DPS-a da hau, DPS esan nahi du damage per second, segunduko zenbat mina egiten du, 7.000 egiten du. Asko da, baina hau zeurazki hain altua dauka oso bukaeran evoluzionatu lako, eta orduan bukaran arerio asko daudenez, denbora gutxean kalte asko egin dezakezu, horregatik izango da zeurazki. Ba bueno, hau da partida, lortu dut pasatzea, egia da, erreza zela, ja, nire horretan. Eta 2008 urre dauzkat, zeiteko, mejoratzeko. Uste cooldowna mejoratu berko nukela, eta ber, gehiago zeaba daukadan, zerbait. Armaura baino gehiago sortea ez dakit. Area mejoratu zaket. Rekorien. Area mejoratukoet, eta lareuneko horik ja ez dagonez. Ba, horrelaxe, hau izan da Vampire Survival, zurguan egarko izutet beste mapan, beste pertsona batekin eta beste build batekin, esaten dana. Eta, bueno, gomendatzen izutet, joko oso merkea da, estimen da ona, 2,4 euron, praktikauki garatzaia astero zerbait berria sartzen du,
Eta, ba, bueno, beste bat arte. Agur.